esaren ikusi dezakegu, bai, euskaraz gozatu dezakegula, baina baita ere mundu digitalaz ere gozatu dezakegula eta uztartu ditzakegula biak batera, ezta? Eta nik uste hori dela da, gaurko jardunaldi hauekin erakutsi nahi duguna. Mundu digitalean euskarak ere badukala presentzia eta gu ere parte hartibo izan gaitezkela, sare hori handitzeko helburu horretan. Euskaraz jarriko nuke, baina gaur egun Applek ez du iPhonea euskaraz jartzeko aukera ematen. Horregatik ingelesez dukat, gazteleraz ingurune guztia dukat, eta orduan baldatzeko. Gazten artean ere euskaran erabilera ingurune digitalan txikia da, baina datuak ere esaten digute, sorkuntzan adibidez, datu hori bider hogei egiten da. Bai? Orduan horrek esan nahi du gaztetxoek euskaraz igual konsumitu ez, baina euskaraz sortu egiten dutela. Bai YouTubeen, bai euren sare sozialetan euskaraz edo elebietan, baina euskaraz sortu egiten dute. Beraz, tren horri heldu beharko diogu, gazteei ere animatu euskaraz sortu eta ekoiztu dezaten, eta hor dago etorkizuna ez. Ni egia esan batzutan TikTokak euskaraz ateratzen zaizkit, baina normalean ni TikToken ingelesez aritzen naiz. Niri agertzen zaidan kontenido gehiena ingelesezkoa da, eta Instagramen agian euskaraz gehiago ibiltzen naiz, nire lagunekin ere askotan euskaraz ibiltzen naiz, eta azkenean Instagramen lagunekin ibiltzen gea. Hain justu daukagun erronka handia digitalizazioa, gure bizitzaren alderdi guztiak digitalizatzen ari dira, gero eta gehiago gaina hemen gaudela errealitate virtualarekin metabertsoak eta hain lagunak egin dien azken bolada hontan, eta gure bizitza mundu digitalera joeten baldin bada eta mundu horretan euskara ez baldin badago, desagertzeko arriskua egongo da, zalantzarik gabe. Eta egia da, askotan gailuak atzerrian garatzen direla, baina agian hemen horrelako karrerak ikasten dituen jendea egotea ona dela, ze horrela gailu horiek bere ganatu ditzakegu eta euskara eskaini. Oso interesgarri iruditzen zaigu, zen azkenek urtetan asko hitz egin izan da tailerroren inguruan, eta gazteak oso ongi disfrutatzen dute pile bat. Gainera enfokatu dugu tailerra modu oso praktiko batean erabiltzeko, programazioaren inguruan ez dakite asko. Eta da zerbait niretzat gutxienez arrari iruditzen zaidana, zen natibo digitalak dira, teknologia honekin garatu izan dira, eta ez dute erabiltzen. Orduan, guretzat tailerra hauek oso inportanteak dira, haiek entzuteko teknologia, erabiltzeko teknologia eta hasteko teknologia hau erabiltzen eta entzuten. Orduan,